saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Gaur uztailak 6 dugu, hementxe gaude udaletxe barruan txupinazoa botatzeko. Ordu erdi eskaz falta zaigu eta Ainhoa, gaurkoan zuri Taneri tokatu zaigu, baita Xabier eta Aritzi ere. Zer moduz lehenengo esperientzia? Beno, ba, oso urduri, baina ere egia horrelakoa delako, eh? San Ferminak ez bakarrik lanaren gatik, baizik eta jaiak bizitzeagatik. Bueno, ba, esan bezala, elkarrizketak izanen ditugu gaurkoan, politikari, kazetari eta aurkitzen dugun ba, jende mordoarekin, beraz, gelditu zaitezte gurekin eta disfrutatu San Ferminetaz. Bueno, eta gaurkoan hementxe gaude, uztailaren 6a dugu, udaletxeko plazaren atzekaldean gaude eta Luzia aurkitu dugu. Bai. Iruñeko zara? Bai, hemen goa naiz. Bueno, atzutan kostatzen da hemen aurkitza Iruñeko jendea, eh? Bai, asko kostatzen da. Bueno, nola hasi duzu gaurko eguna? Goiz jaiki zara? Bai, 8etan. Eta ze plan duzu gaurko? Ba, txupinazora eta gero festaz. Eta jazta, momentuz hor. Lagunekin gelditu zara horren gozaltzeko? Bai. Momentuz, galduta daude hortik eta bilatzera. Gelditu hartzara San Fermin guztietan egun bat? Momentuz, San Fermin guztiak, baino ez dakit. Bueno, Luzia, ba ongi pasa, festa? Berdin, agur. Eta horrengoan gaitero bat, bueno, da tambor jole bat aurkitugu. Jonai, egunon, zer moduz hasi duzu eguna? Ongi hasi naiz, pixka bat nervio batzuekin, baina ongi bai. Txupinazo eta gero joko duzu udal plazan? Bai, joko dut udal plazan. Lehenengo aldiz edo lehenengo aldiz, lehenengo aldiz, bai. Eta ze urduri? Bai, pixka bat. Bueno, gero jo eta gero zer egingo duzu? Bai, etxera aldatxera. Aldatxera eta gero parranda? Bai, parranda. Gelditu hartzara San Fermin guztietan? Bai, San Fermin guztietan gero. Eta zer da gehien gustatzen zaizuna? Festa. Ba, mila esker eta ongi pa. Eskerrik asko. Bueno, ba, Iruñako kaletan Oianerekin aurkitu gara, zer moduz Oiane? Ba, ondo, urduri orain, pixka bat. Iruñako zara? Bai, Iruñako. Eta nola bizi duzu gaurko eguna? Ba, bueno, hori, pues, oso urduri, oraintxe oso urduri eta gogo askorekin, ez? Festa kasten direlako eta azkenean urte osoa pasatzen dugu honen esperoan, pixka bat hor, eta orduan, ba, hori, pozik. Orain lagunak itxoiten? Bai. Ea amaikitako hartzen dugun, pixkat berandu ja, baina bueno, gu horrelako gara azkenean, beti berandu. Eta gero egun osoa eta gau osoa ere, albaldin bada. Bai, albaldin bada, hori da, eta hurrengo egunak ere, guztiak, aldena, guztia aldena. Ba, oso ondo pasa, Oiane. Mil esker. Pamplona is very good. It's for Vivat San Fermin. Vivat San Fermin. Bueno, eta horrengoan, Veronika aurkitu dugu, danborra hio behar duzu, txupinazoan gainera, egunon? Bueno, egunon, danborra berez ez txistua jo behar dut, bai. Eta zer dein behar duzuena? Ba, elkartzen gara txistulariak eta panplanesarekin batera jotzen dugu San Ferminetako lehenengo musika, gaintza biribilketa deitzen dena. Eta lehenengo aldiz, edo ja urteak dramazazu? Ez, ja urteak eta urteak eman ditugu hemen, bai. Urduri pixka bat? Bai, eta pozik, eta alai. Oso, zein da zure plana gaurko? Bi seme alabak ditut, orduan gero egongo naiz beraiekin eta arratsaldean erraldoietara joango gara. Eta San Ferminetarako hemen egon ez zara egun hauetan? Bai, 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 hemen semeak ditula urte eta ja hasi da gozatzen eta algeratuko gara. Erraldoietan ez, batez ere? Bai, erraldoietan eta lagunekin, parrandan, berdin zaio. Oso, zer da gehien gustatzen zaizuna San Ferminetan? Bueno, nik jotzen dut ere erraldoietan eta erraldoiak asko gustatzen zaizkit, orduan, bueno, eguna gustatzen zait. Egunez, orokorrean bai. Hori adinaren arabera aldatuz doa? Bai, lehen gustatzen zitzaigun gaua eta orain pixka bat behartuta, baino eguna gustatzen zaigu ere bai. Ba, mila eskerretan. Bai, zuei. Bueno, eta horrengoan, Aritz Romeo dugu hemen, txai, Iruñeko udaleko zinegotzia egunon. Kaixo, egunon, bai. Zer moduz hasi duzu gaurko eguna? Ba, oso ongi, goizean goiz. Goizeko zazpitan ja lanean nengoen nere bulegoan, eta boaz dena azkeneko gauzak prestatzen, eta ja dena antolatzen. Bueno, dueltzen ari egin duzte filtro guztiak, eta bueno, ja, dena martxan dago. Zeintzuk dira 2017ko San Fermin hauetako lehentasunak Iruñeko udalarentzat? Eraso sexistarik ez ditugula onartzen. Hori da gure lehentasuna. Besteak, ba, jendeak
goza ditzala festak askatasunean eta alaitasunean. Hori da gure jomuga eta lanean ari gara San Ferminak berriz ere izan daitezen festa espontaneoak, parte hartzaileak, herrikoiak. Nik uste dut 2017ko festak 2014koak baino herrikoiak direla eta 2019koak izan dira 2017koak baina herrikoiagoak oraindik. Hori guztia bermatzeko aldaketak egin dituzue gobernu aldaketa honetan? Bai. Bueno, alde batetik ireke ditugu festaguneak hainbat eragile sozialei, bestetik ere, adibidez, gaurko txupinazoa nor jaurtiko duen orain herriak erabakitzen du, lehen alkate batek erabakitzen zuen zeinek bota eta zeinek ez zuen botatzen txupinazoa, orain herriak erabakitzen du, aurten egoki zaio ore hori diari eta gu oso pozik gaude eta oso pozik egongo ginen ere, pos irabazi izan balitz, pos Iruña Harrera Hiria edo Lunes Lilas edo Bilgune Feminista denek merezi zuten txupinazo hori botatzen, baina diak irabazi dut eta beraz zoriontzen dugu diako lagunak. Aritz Romeori, zer gustatzen zaio gehien San Ferminetan? Badakigu lan asko duzuela, baina... Ba, neri San Ferminetan gustatzen zaidan gehiena da, gaintzaren biribilketa entzutea, baina gero lagunekin txupinazo ondoren egotea, baina gero zazpiko entzierroa, baina gero prozesioa, eta gero lagunekin peinarekin egon zezainketa, eta gero, enfin, 204 ordu dira, eta eske guztiekin gelditzen naiz. Ordu aske daude gozatzeko, ez, jai hauetan? Hori da, baina batzuei lana egitea egokitzen zaigu, baina lanari eutxiko diogu gustura gainera. Aritzoa, mila esker eta ongi. Mila esker zuei. Eta hemen txaditugu San Ferminetako protagonista nagusiak, Jarana Peñako bineskato, Irantzuta Nerea. Egunon, zer muzasi duzu eguna? Apa, egunon, ondo, hamaiketako hartuta, eta ja prest, Jaranako txistularia gara, orduan orain aterako gara kale jiran. Kale jiran, orain pote bat hartzera, eta ja txupinaz eta gero, hori. Kaletadan barna, Gozaldu duzuek, gaur? Gozaria maiketakoa izan da. Maiketakoa hori, arrautza, kajo arrieroa, urdaiazpikoa, de todo. Izein da gaurko plana, txistua jotzen duzuela, ipatu duzue? Bai. Hori da, hori kale jiran ateratzea, jendearekin poteak hartzea, pixkat. Gero jaten gara, Mikel Castilloren omenaldira, egiten diogu, jotzen dugu hori herriko ondoan. Eta hori gero ja kale jira eta gero bakoitzak egiten du ja joaten gara banatzen. Bakoitzak bere plana aparte. Bai, hori da. Eta biharia Dianak goizean. Ja, hori, karreria hartu eta... Osan, izein da egun hauetarako plana? Hamaiketakoak, bazkaria egunero, egunaren arabera izaten dugu leku batean edo bestean, kalean edo... Peñaren batean. Peñarekin ateratzea, hori, pankartarekin, txarangarekin, eta hori, plazara, gero poteoa, pixkat egunero berdin. Dena da jan edan, eta hori, egia da gero, peñak joaten direla zezenetara, orduan horrek badu, bada eguneko ardatza, nola baitan tolatzen du eguna. Oso gineskak, ongi pasa, gaurko eguna, ja gutxi falta da. Txupinaztorako pentsatzu jagon ezagetela urduri, eh? Bai, pixkat bai, hori, orain dik ez dugula sinisten, baina bai, jazta, orain ja bai. Azpada poliki-poliki, ez hor daitezela poliki. Venga, ongi pasa. Bale, berdin. Bale, agur. Bueno, Aritz, kaixo, zer moduz? Egunon, pospozik, ez, egun ederra, eta bezia beti, bai, oso pozik. Nola biziko dituzu aurtengo San Ferminak? Bueno, pues gozatzera, nik uste egun bereziak direla bai Iruña eta Iruña herriaren zat, bai, nire antxoanetik dator, baina bai eta ere Iruñeko semea naiz, eta oso egun bereziak, eta irrikia, eta hiak tente, eta familiarekin, lagunekin gozatzeko aukera, beraz oso ederra. Lanpetuta ere, baina... Ba, lanpetuta horretik, batez ere prestatzen, haukagu dena ja prestatuta, ondakinak eta autobusa tokatzen zaigu, eta gero ura ere bai, baina, bueno, nahiko bideratua dugu, urteak dara matzagu lan egiten, oso profesional onak ditugu barruan, eta ziur naiz oso ongi joango dela dena. Pero dugu arazori handirik ez egotea, kontutan izan da ere tortzen dela jende asko, eta eman bardera zerbitzuak, orduan espero dugu dena ongi joatea. Espero dugu, bai, eskerrik asko. Mila esker. Eta Jose Baurrearekin elkartu gara, udaletxeko zinegotzia, egunon, zer moduz, Jose? Oso ongi, oso ongi. Espero han gaude, espero han. Nola hasi duzu eguna?
Oso ongi egin dugu, baina maiketakoa hori da, bai. Gaur eguneko zerarik importantena da maiketako egin. Gero, ondoren ja... Ikusiko da, eh? Ikusiko da, zen normalean gainera seian bazkaria desagertzen da, ez? Egutegitik, osak... Oso ongi, bueno, zeintzuk dira udaletxe honentzako jai hauetako lehentasun nagusiak? Bueno, lehentasunak dira, nik esango nuke bereziki, bueno, bakizue daukagula kanpaina berezi bat, ez? Eraso sexistaren kontrako kanpaina, gurentzako da esan dugu elkarbizitzarena izan gobernu honen zutabe bat, ez? Zutaberik nagusiena behar bada, eta eraso sexistak dauden bitartean ez dago nolabait berdintasunik, ez? Eta emakumeak ez daude guztiz askatasunez festa bizitzan. Orduan horretarako da helbururik nagusiena behar bada. Eta bestea da, pues, ongi disfrutatzea. Festak dira horretarako, ez? Ez dugu hasten, bueno, jende pobrezian dauden jendea, edo kanpoan dauden jendean, edo kartzelan dauden jendea, edo hainbat eta hainbat jende, ezingo duela disfrutatu. Baina egia da festak direla eta, bueno, horretarako prestatzen dira. Orduan, nik uste bi hoiek dira desio hori nagusienak, ez? Hirigintza alorrean aritzen zarazu, ze suposatzen du hirigintza alorrarentzat San Ferminek, ze aldaketa egin behar dira, nola prestatzen zarete zuek? Bueno, nik aprotxatuko dut esateko, baina gula alorretikan, guri dagokiguna da bereziki garbiketa, eta garrantzia handia duen, baina nik esango nuke, eta aurten gainera egiten duguna da San Ferminetan lan egiten duen guztioiei, talde guztioiei, nolabait, olako zera berezi bat egin, ez? Ezagupen berezi bat egin, eta nik esango nuke hori. Osa, lehen komentatzen genuen, amaiketan komentatzen genuen, zenbat jende egiten du lan San Ferminetan, ze ongi egiten duten lan, guk disfrutatu ahal izateko. Eta nik ustez, aldarrikatu behar dugula behin eta berriro hori, behin eta berriro. Zenbat jende dago lanean, gu disfrutatu ahal izateko. Eta nik, nire tokatzen zaino parte horretan, ez? Nik hori goraipatuko genuke, ez? Gure alorrean ere badago jende bat, bereziki alor horretan, badela, eta gero, tokatzen zaigu kontu asko eta asko bereziki mantenimenduaren dagokionean, eta bueno, horrelako guztietan beti dagoela egunero egon behar dela horren zain, eta bueno, hori nik uste aipatu behar dela, dagoela jende asko, gu disfrutatzen dugun bitartean, horratzean, lanean, eta gainera lan fina eta ona. Hausnarketa berezi bat ere egiten da, ez? Zaborraren inguruan, ze nolako zabor toneladak sortzen diren San Ferminetan, ez? Eta kontzientzia pixka hartu beharko genukela, ba, ze nolako zabor ez da gindola azaldu sortzen den San Ferminetan. Bai, hori da guk daukagun kezka bat, kezka handi bat gainera, zen diozun bezala asuntoa ez da garbitzea. Esaten den bezala garbiena ez da garbitzen duena, zikintzen ez duena bizik. Orduan nik uste lelo horrekin lan egin beharko genuke. Ja izan dugu, bezperan atzo ja izan genuen arazo horretzen bat, atzo, horrela daturen bat, arratsaldean bakarrik ja bilduta genituen, mankomunitatearekin batera ari naiz, 4.000 tona kartoiez. Osa, ja, hasi gabe oraindikan, orain bada. Badarotxo bat, orduan ez da soilik garbiketa egiteko dugun erronka baizik eta diozun bezala nik uste kontzientzia pixka bat sortu behar da. San Ferminetan guztia ez da baliogarria. Eta behar bada igual aurten sartu dugun edalontzi berziklagarria edo erabilgarria dela apunte bat, ez? Pauso bat, abertze erantzuna dagoen, nik guk espero dugu erantzun positiboa izatea eta hortikan aurrera abiatzea pixka bat daukagun arazo horreri aurregin eta kontzientzia bidez eta herritarrekin batera ber nola aldatzen dugun historia hori, ez? Bueno, zinegotzi paper hori alde batera utzita, Joseba Urreari zer gustatzen zaio egitea San Ferminetan, nola disfrutatzen duzu? Egia esan da, disfrutatzen du dozein gauzaekin, eh? Nik uste momentu guztiak dira oso polita. Gaurkoa da, hombre, niri seia berezia da, berezia. Hemen ja ari gara leku guztiatatik, Urdurik, momentu hori, pues, da oso berezia, oso polita, seia da segurenik urtean zehar egunik arraroena edo bereziena, ez? Baina badago, San Ferminetan zehar sortzen dira hainbat eta hainbat momentu bereziki, pues, egiten dugula lagunekin egoteko parada,
eta beti gado salsa musikarena, neri kaleko musika, txaranga bat baten atzetikan ibiltzea neri oso gustoko dudan, abestea, hori dana, baina bazkaltzea, amaiketakoak hori guztia, osake, ni Sanferminetan disfrutatzen dut giaia guztietan, ez? Osagi, bueno, ez dizugu denbora gehiago kenduko, mila esker eta ongi pasa. Zuei, eskerrik asko, agor. Nola pasa behar dituzu Sanferminak? Ba, nik uste dut zureak bezain, hola, lanpetuak izango direla, porque lana egin behar dugu, alde batetik, baina gero ja zaudela giroan, pues badakizu, hartzen dituzu gara ardo batzuk, joaten zara ez dakin hora eta gonbiatzen zaituzte amarretako hartzera, eta orduan jada ezin gelditu bat, azten dela eta sua eta berotzen zarela, eta claro, azkenean egin behar duzu parranda, eta horrengo egunean lana. Eta hola, eta 9 egun horrela eramatea saia da, eh? Benetan saia da. Ez dakit zure lehenengo Sanferminak izango diren. Bai. Oi, pues ikusiko duzu. Esperientziaz berdina. Bai, oso potente. Ikusiko dugu. Hola, ongi pasa, Igaro. Bai, eta zu ere. Bueno, eta horrengoan, Eneko Goia Donostiako alkatearekin aurkitu gara, lehenengo aldiz altzatu Sanferminetara. Lehenengo aldiz Sanferminetara ez, baino udaletxe honetara eta egun honetan bai. Legealdi hasieratik jaso ditut Joseba Asironek bidaldutako gonbidapenak, zoritxarrez aurreko urteetan ezinezkoa izan zaite hemen egotea, nahi nuen gonbidapen horri erantzun nahi nion, eta aurten posibilitatea izan da, eta hemen nago, ba, iruindar guztiekin jaiaz gozatzeko asmoz. Eta gainera leku aproposa ez, jaia ikusteko. Bai, leku aparta, egia esan hemen giroa ja borbor dago, hori nabaritzen da, eta pentsatzen dut dei horiek irikitzen dituztenean hor kanpoan dagoen giroa, da noi kontagiatuko zaigu da zaudentzarik. Aipatu duzu Sanferminetan zauden lehenengo aldia ez dela, beraz esan nahi dute zuretzako Sanferminek? Ba, niretzako batez ere disfrutatzeko aukera, baina baita ere, ba ez dakit ez, hiri baten nortasunaren adierazpen bat dira. Oso barnean sentitzen dana, hori transmititu egiten dute iruindarrek zaudantzarik gabe, eta nabaritu egiten da eta sartu egiten zaituzte giro apart horretan, ez? Niretzako hori dira baita ere adierazgarri kultural bat, Iruñaren adierazgarri kultural bat, eta jai handienetakoak zaudentzarik gabe. Ikasteko aukera ere ematen dizu Donostiako aste nagusiari begira, udaletxe bezala edo antolatze mailan? Diferenteak dira, aste nagusia beste izaera bat dauka. Ni konparazioak egiterakoan gehiago gustatzen zait jai hauek direna San Sebastian egunarekin konparatzea, zeren ikusten dut iruindarrek daukaten sentimentu hori ateratzen da gurean, San Sebastian egunean ateratzen den bezala. Aste nagusia alde horretatik lasaixeagoa izaten da, ez da hain intensoa, ez, Iruñan egoten den jai giro hau bezain intensoa, beste eskaintza batzuk ditu, baina bueno, gauza batzuk hartzea beti da posible, ez, ikuste dut ideia batzuk beti hartu daitezke da. Osagi, gaurkoan Txupinazoa hemen udaletxe barrotik ikusteko aukera duzu, Suziria bota eta jaia lehertzen denean, ondoren ze plan duzu? Ba, bueltaxka bat emango dugu, poteren bat hartuko dugu hemen inguruan, da gero arratsalde partean Donostiara itzuli beharko gera, zeren Donostian, badakit Iruñan denbora gelditu egiten dela aste honetan, baino Donostian aurrera jarraitzen du eta antzereginak dauzkagu. Ba, mila esker eta ongi pasa. Berdin, ondo pasa denak. Eta Edurne egin hementxe dugu udaletxeko zinegotzia. Zer moduz hasi duzu egunea, Edurne? Ba oso ongi, goiz, egunero bezala goiz, goizeko 9:00 ja irrati saio bat izan dugu. Eta, bueno, urtero bezalako moduan, gero gure konbidatuak ere agurtu ditugu, eta elkarrekin etorri gera, eta bueno, ba, oso giro ederra eta lasaia dago, orduan ba gustora. Oso ongi, zeintzuk dira zure zinegotzia alorreko lehentasunak Sanferminetan? Bueno, niretzako desio bakar bat daukat Sanferminetako, eta da agresionik ez egotea, agresio sexistarik bat ere ez egotea Iruñan,
oso dispositibo ederra jarri dugu, bai prebentziorako eta bai laguntza biktimarik baldema dago, baina benetan ikuste dut aurreko urtean salto izugarri eman genuela herritar aldetikan ere, erantzuna aldetikan, Iruñan eta urten bat ere balitz egon, ni benetan zoriontzu izango nintzake. Nola disfrutatuko dituzu 2017ko jai hauek? Bueno, ba, ezakin, nik lasaiago, urtero lasaiago, nik uste dut lehenbiziko eguna asko gustatzen zait, bueno, ba, emozio hori, asteko emozio hori, eta baita ere, txupinazoa baino gehiago gustatzen zait geroago plaza, nik azken ageratzen naiz balkoian, bueno, gaiteroak, eta bueno, ba, plaza nola moldatzen da, eta nola aldatzen da ikusten, eta hori asko gustatzen zait. Hori da beraz, jaietako momenturi gustokoena. Bai. Momentu asko daude, baino bai, hori da momentutxo bat, gero, bueno, ba, eguna, gaurko eguna, ba, kaleko gosariak eta hoiek ere oso gustokoa, baino nola ezin duten egin, ba, gero bazkaltzera joan beharko gera, ber, kalean egiten dugunera. Bihar ere nik uste dut kalean bazkaltzen dugula, orduan ba, oso gustora. Eguraldiak ere pixkat errespetatzen duen, bueno, gaur uste euririk ez duela egin. Ez du egingo, nik uste dut asteburu arte ez duela botako, eta botatzen badu, ba, zaparrada bat beti ongi datorrela. Ia, esan ongi etorriko zaigu, lehenago ere egon gara hitz egiten zaborraren inguruan, ez? Bai. Eta egia esan hausnarketa pixka bat egin beharko genuke horren inguruan. Bai, nik uste dut hemen edalontziaren... bai, nik uste dut hor pedagogia asko egin behar dugula, asko egin behar da, kostatzen da, erresena joaten gara beti, baina nik uste, ba, bueno, gure etxea bezala gorde behar dugula kalea ere, ez? Gauzak ez dira bota behar kalean eta beste norbait atzetikan garbitzera etorri. Nik uste dut garbiagoak izan behar gerala, eta orduan ez dago garbitu beharrik, ez ordoren. Bona, Edurne, mila esker eta ongi pasa. Zuek ere bai, ongi izan. Agur. Eta beste zinegotzi batekin egoteko aukera dugu, Patricia Perales, egunon, zer moduz hasi eguna? Oso ondo, bizkat urdurik, badakizue azken momentu arte, eta bueno, pues momentu hauek dira bizkat erotua, baina pozik, ilusioarekin, hasi gara, bueno, pues oiden bezala, marretako hartzen, eta orain, bueno, pues gonbidatuekin egoteko aukera ona, eta bueno, espero dugu, bueno, pues ondo atera izatea, badakizu momentu honetan, ez, hori da gure desioa, eta espero dezagun, pues jai guztiak, hori, pues ondo atera daitezela. Zuretzako, ze esan nahi dute Sanferminek, pentsatzen dut ezberdin biziko direla agian zinegotzi izan da, zinegotzi izan gabe? Bueno, desberdin bizi dira, ez, baina, bueno, badu bere sarma ere barrutik ere ikustea, ez? Bueno, pues ematen digu aukera, ez, jende desberdinekin egoteko, eta, bueno, pues administrazioan egonda horrek eskatzen digu hainbat tokitan ere egotea. Eta orduan, bueno, pues ematen digu aukera hori, ez, jende guztiekin egoteko, aukera paregabea, eta bueno, polita da, hainbat ekimenetan gustatzen zaigu egotea, eta bueno, pues administrazio bezala, ez, beste modu bat zaude, adibidez Germanen omenaldian, ez, ni beti egon naiz, baina desberdina da orain, ez, nola, ez, familiarrek nola ikusten dute, guk orain administrazio bezala, udaletxe bezala joaten gara, eta egiten diogun, orain arte egiten ezaion omenaldia, ez. Zure zinegotzi alorretik, zeintzuk dira ekonomia jasangarria alor horretan, zein dira lehentasunak Sanferminetan? Pues egia esan da, nik kriston suerte daukat, eta bueno, pues badut aukera disfrutatzeko Sanferminetan, bereziki horrengatik, ez? Ba, nik eramaten dut, bueno, nire arloa giza baliabideak daude, hazienda eta komertzio eta turismo. Badago lana, ez? Jaiak hasi baino lehen, baina gero jaietan, bueno, pues jendea hasten da haciendaz, hasten da giza baliabideaz, bereziki, bueno, langile guztiak gehienak daudela barkatu oporretan, eta orduan, bueno, pues badakizu, ez? Maiderri edo Areitzi, bueno, pues tokatzen zaie lan handia egitea egun hauetan, eta bereziki arlo horietan lan egiten dut langileak, ez? Baina nire kasuan nahiko lasaiak orduan ematen dit denbora disfrutatzeko nire lagunekin, nire jendearekin egoteko eta kalean egoteko eta... Osami, Patricia Perales, zer da gehien gustatzen zaiona Sanferminetan? Ba, pues beti dagola giroa kalean, ez? Hori da bereziki, bueno, ez, beti unkitu nahuena, ez? Goizetan ateratzea, arratsaldean, gauetan, eta normalean prestatu gabeko
festa horiek, ez? Improvisazio. Improvisazioa, hori da gehien gustatzen zaidana, eta hori pues, San Ferminetan bai ematen digula aukera hori egiteko, ez? Zenbeti ateratzen zara, kalera, eta gero ematen digu aukera, ez? Gure jendearekin egoteko, ez? Gure lagunekin, badakigu, bueno, nik uste dut, ez? Bai gure kasuan, ez? Udaletzean erritmo azkarra dugula, baina kalean ere bai, eta egun hauetan, bueno, pues, jendeak hartzen du bizitza beste modu batez, aprobetsatzen du kale, ez? Hemen geratzen dena, ez? Kalean egoteko jendearekin, eta nik uste hori da balore importantena, ez? Egotea kalean, jendearekin, aspaldiko partez ikusi gabeko jendearekin eta disfrutatzeko eta ez egoteko modu lasai batean. Oso, iba mi esker eta ongi. Zuei, ondo pasa. Que lo elijamos, que lo tiremos nosotros, Diana Barra, ha sido una votación popular y eso es lo que realmente nos hace estar muy orgullosas. Os van a hablar a vosotros de San Fermín, ¿no? ¿Dónde soléis estar? ¿En cierros, en todos lados? En todos los lados, sí. Cada día en un sitio diferente, pero sí, donde se nos requiere, donde hace falta y donde podemos apañar el tiempo para echar una mano. Para vosotros este momento es histórico, lo importante empieza mañana con el primer encierro igual también, ¿no? Eso es. Sí, mañana ya desde las 6:30 de la mañana que nos juntamos para hacer un pequeño briefing y organizar todo el encierro, ya estamos, vamos, todos nosotros y todos nuestros compañeros ya empezamos a funcionar. Bueno, en unos minutos estamos. Nada, no queda nada, ¿no? Muy bien, y estoy muy tranquila. ¿Qué las dos balas de Chupino? ¿Cómo vais a hacer mano a mano? Sí, bueno, a ver, ya veremos. Normalmente, como Sanfermines, ¿lo pasas trabajando en el encierro? Sí, yo soy voluntaria, entonces yo los Sanfermines normalmente dedico bastantes horas de mi tiempo libre al voluntariado. Yo trabajo de profesora, entonces en verano tengo tiempo, y por eso lo dedico a otros, vamos. Y en Sanfermines yo creo que hay tiempo para todo, para disfrutar y para ser parte activa de la fiesta. Yo creo que es un sueño de todos los pamploneses y pamplonesas. Algo que estaba exclusivamente dedicado a políticos, personalidades muy famosas, pues equipos de fútbol, que lo pueda lanzar una asociación de aquí. Y que, bueno, que además seamos nosotras, elegidas por nuestros compañeros, es la bomba. Bueno, eta hemen txadugu, gurekin batera ere lanean aritzen den beste bat, argazkilaria, zer mauzatzuzu gaurko guna idoia? Bueno, oraingoz nahiko lasaigoaz, bueno, astegea goizean badakizuen bezala, una maiketakoak egiten, bizkat kanpoko giroa, baina, bueno, gaur eguna luzea dugu, eta gaur aurreneko eguna bezpera, osak, badugu nahiko lan egun hauetan. Argazkilaritzari dagokionez, zer da gehien gustoko duzuna, zure lanean, Sanferminetan aukera asko, ez, ematen du? Sanfermin, jaionek, argazkilaritzan. Bai, aukera asko ematen ditu, baina nire samarra da, adibidez, ba, erraldoiak edo horrelako gauza daudenean, dagoela, hainbeste jende, batzutan zaila izaten dena mugitze edo argazki bat egitea. Baina niri gehien gustatzen zaidena da kaletik ibili eta ja aurkitzen duzun. Joan Barceranean horrelako zerbait dagoela, jendez gainezka, area aliatzeko eta horrela gaizki bine. Gustokoena ez diatena agintzen, osea kaletik egin joan eta pixka bat ikusi ze aurkitu dezakezun hor eskinetan. Ongi gozaldu beharra dago, eh? Sanferminetan argazkilari bezala lan egiteko. Bai, baina gaur oraindik ez dut, osea, gozeri txiki bat egin dut, ez dakit noiz bazkalduko dudan, baina bai bihartiken aurrera, entzierra eta ondoren saiatzen naiz amaiketakoa aproposa egiten, gero egun osoan zehar mantentzeko. Argazkilari bezala lana alde batera utzita, zer gustoko duzu Sanferminetan? Bueno, egia esan esan Sanferminetan gauza asko gustatzen zaizkit. Entzierra ikustea asko gustatzen zait. Eta beti esaten dut, oben ikusten den lekua telebista dela. Osea, que hor kafetxo batekin da, ederki. Gero prozesio ere gustatzen zait, bueno, dauken koloren gatik, ez, bai erraldoia, bai musika, bai dena. Baina azken finean, da, eguardian buelta bat ematea, eta ikusten duzula pues, musikak, dantzak, herrikirolak. Egia esan, egunean zer dauden gauza asko gustatzen zaizkit. Osea, azkenen da hori, ez, diskutatzea dagoena eta badago aukera. Lana parranda, ostartzeko aukera? Lana parranda, egun batean ziur asko badakizu norbait jelatzen dela hartzen zaitu lepotiken eta parranda txiki bat igual egingo dugu, baina neurtua, badazpada. Osan idoia, ba, mila esker eta animo lanea. Zueke bai, zueri bai. Erran dugu, ez dira zuenak egin ez
eta hemen txen, dugu egun hon eta ongi etorri, Joseba. Ongi etorriak zuek? Bueno, urduritasuna da nabari, hemen bueno. Jendia gogotzu sanberminak azteko. Ez dakit hori konzientzia falta den edo zer den, baina ez nago bereziki urduri nekatuta bai, ze guztiak atenditu nahi zaituzte eguta batzutan ez nahiko genuken bezala, baina bereziki urduri ez behintzat. Bueno, alkate gisa bat daude hemen erretar gizare, bai pentsatu sanferminetan besta pixko batek joko aukera izan handutula edo. Zaila egongo da, hombre, espero dut zerbait mantentzea, baina egia da ez dakit sanferminetan parranda egiteko posibilitatea ja alkate zaren enean oso oso komplikatua da. Akaso arratxez, gau ez, gehiago ikusten ez dela. Zerbait egingo dugu, baina ez dizuet pistarik emango. Ederki, bueno, ez dakit mezurik edo bidali nahi ez duen emaikako, ba, zera ikusen zule guztiei, iruindarrei, bai eta... Pues hori da. Guztiei. Ba, ikusle guztiei, benetan bezarkada bat, eta animatu, sanferminetara etortzea. Hauek, bai dira munduko jairik onenak, eta bueno, eta beste mezu bat. Egiten baditugu jaiak guztiak disfrutatu eta eraso sexistak baztertuz, orduan bai izango direla ez munduko jairiko berenak, baizik eta unibertsokoak. Esker mila zinez, bai. Eskaintzegatik, Joseba, bai. Eta sanferminak egiten pasa. Zuei izandako pazientziagatik. Bukatzeko, Joseba, zeintzu dira udaletxearen lehentasun nagusiak jai hauek? Bueno, badago lehentasun bat jaietan, nola ez, eta da berdintasunarena. Badakizue guda horretan sartuta gaudela, erabaki du Iruñak, erabaki du jartzea estadu mailan abanguardian, zera ikuspuntu horretan, eta bueno hori, eraso sexistetatik eta Iruña azke nahi dugula, hori da mundu guztiari, Iruñekoei eta kanpotarrei baita ere, helarazi nahi diedan mezua. Bukatzeko, zer da gehien gustoko duzuna sanferminetan? Sanferminetan gustatzen zait dena, orain momentu honetatik hasita, eta ezagite, eta pobre de mirarte, ozak, den dena. Mila esker ta ongi. Mila esker zuei. Oski bai. Thank you.
Ba, begira, egitaragua azten gara lantzen, San Ferminak pasata gero, ba, uda ja oporrak eta balartuta gero, ja irailetik markatu. Azten gara lanean, mailetan eta, bueno, eta parte hartze prozesuetan, zena barituko edo ze azimarratuko genuke gaurten, bueno, lan horretaz aparte, prozesua ere bai garrantzitsua da, ez bakarrik emaitzak, baina, bueno, emaitzak ze dira, ba, espazio berriak ireki ditugula, bai aurrentzako, bai gazteentzako ere bai, Fueros plazan kontzertuak egingo ditugu eta gero egune, gazte egune bat, bueno, aurten berria da, osea, guk espero dugu ba ondo joango dela, eta bueno, ere bai kolektiboei bueno, espazioak ere bai eman diegu eta bueno, ba programazio oso sakona da eta oso handia da, baina nik prozesuari emango nioke ere bai garrantzia. Eta zaila badare, egiguzu gomendio bat, 240 ez dakit zenbat ekitaldi, 1000 ekitaldi bai. Eta kale txoko guztietan festarako aukera, baina egiguzu gomendio bat. Ba, begira, niretzat, gaur galdetu diate gainera, unerik politena niretzat, eta gainera oso tradizionala da, orain gertatu behar den, orain gaitero, eunta piko gaitero atera behar dira, eta niretzat, unerik unkigarriena da pertsonalki, eh? Baina gero neri, bueno, kontzertuak eta bar egiten didan ari bai pertsonalki, ba ilusio asko, amairuan etorri behar dira Jamaikatik eskatalaitz banda, eta bueno, asko gustatzen zaizkit, orduan, bueno, pa, bagogoz ikusiko die. Baina bueno, hori, azpimarratzeko, ba orain gaiteroak ateratzen direnean niretzako unerik unkigarriena da. Ba, gozatazu. Bai, jai zoriontsua guztiontzat. Bueno, Maider, eta gaur ze plan daukazu? Ai, ba begira. Gaixo egon naiz bi aste, osea, eta energia hemen botatzen dugula raudales, ba orain egongo naiz ratotxo bat eta gero etxera joango naiz deskansatzera. Baina gero ja gauean arratsaldean kontzertuak hasten dira eta hasiko naiz 8:00 konpainia plazan daukagula Iruñako senegaldar bat eta Rauan deitzen da eta bueno, ora hasiko dira kontzertuak, gero su artifizialetara joango naiz eta gero Fueros palazara eta gero joango naiz etxera ze bihar entzierrora etorriko naiz, osea que oso lehenago aipatu diguzu egitaraguean aldaketak izanen direla aurten. Zein nabarmenduko zenuke eta zergatik ikusi duzu ba aldatzeko beharra zagoela egitaraguean? Bueno, a ber, aldaketak, bueno, beti nik uste aldaketak eta mejorak beti, bueno, margen badagoela eta noski baietz horretarako iritsi etorri gara, ez? Gauzak ere bai, ba revisio bat emateko. Esaten niona ETB-koei ere bai. Osea, ni emaitzari garrantzia ematen diot, ze azken finean lan izugarria da, baina ere bai prozesuari, osea, egin ditugu hainbat mai, kolektibo askokin eta bueno, ba kultural Sanferminetan aritzen diren agente guztiekin. Eta nik hori azpimarratuko nuke zeren, bueno, Iruñan ez den inoiz ez zen gertatu hau, ez? Eta orduan lan hori bueno, gaur homenaje bat egin behar diogu zeren ez bakarrik ez da udala, osea, jende asko gaude hemen lanean. Orduan, gero egitaragua, bueno, pues txikientzako beste espazio bat ireki dugu, beharrezkoa zan, askatasun plazan ja oso saturatua zegoen eta bueno, takoneran beste, bueno, eta gainera beste enfoke batekin, bueno, egin dugu ere bai gazteentzako gune berezi bat egin da eta nik uste dut ere bai garrantzitsua dela ze orain arte gazteentzako ez zegoen ezer, bueno, ezer zehatza, orduan, bueno, eta balore batzukin, bueno, pues konsumoarekin, agresioekin, orduan, bueno, hori ere bai garrantzitsua da adin guztietarako, bueno, guztiengan pentsatu dugula eta bueno, hori ere bai nere ustez polita dela, ez? Ere bueno, azken finean jaiak deno disfrutatzen ditugu, bai txikiak, bai gazteak eta bai helduak eta denok eta zarrak. Orduan, bueno, pues aritu gara pizkat horretan, ez? Estilo asko programatzen, mundu osotik etortzen dira, bai Afrikatik, bai Hego Amerikatik, Europatik artistak etorriko dira, bai Euskal Herritik noski baiet. Eta emakume asko ditugu ere bai programazioan, hori ere bai bisibilizazio hori oso garrantzitsua da jaietan eta bueno, eta ere bai emakumeengan eta bisibilizazio horretan urte osoa lan egiten ari gara bai kulturan bai udaletxean. Orduan orain Sanferminetan foko asko daudela Iruñan ere bai oso garrantzitsua da ere bai emakumei baleku hori ematea. Oso Maider Belauki, mila esker eta ongi pasa. Jai zoriontsua. Thank you.
eta ondoren, hemen udaletxe barruan, jotzen dugun endabiziko pieza gaintza da. Gaintza jotzen da, txistulari eta planplones arteak. Gura bukatu ondoren, atratzen gara plazara, eta hor jotzen dugu agur jaunak. Hortikan, bukatzen dugunean, jartzen gara berriro, eta gero atratzen da gaiteroak, eta gero txistulariak egiten dugu hemen Iruña buruan jamena kalejira.
aldetik pasioz eta emozioz biziko gara festak hori ziur beti bezala, eta bueno, hori ere bai, errespetu osoz. Zorionak guztioi. Uxue Barko, segunon, zer moduz hasi duzu eguna, bueno, eguerdion ja, ez? Bai, bai. Bueno, uztailak seia Iruñan beti da momentu ederra, ez? Eta gaurkoa baita ere, beti bezala. Zer moduz ikusten dituzu aurtengo San Fermin hauek, 2017 urte honetakoa? Banik esango nuke, beti bezala, ba oso... bueno, jai bereziak dira, nik esango nuke oso bereziak dira, oso bueno, jai potenteak, eta nik esango nuke ba, beti bezala disfrutatzeko asmo oberenarekin. Zer duzu gaurko prestatuta, plan berezirik baduzu sei honetarako? Seia beti izan behar du kaosaren eguna, eta egunak eramango gaitu, seguro baietz. San Ferminetarako baduzu hitzardu berezirik, momentu kutxunik, aurten? Ni beti esan dut eta egia da, zera, San Ferminetako goiza. Entzirroaren ostean eta, bueno, iria garbitzen hasten direnean, eta, bueno, erdi lotan dagoenean iria, zoragarria da. Zoragarria da, ez? Isiltasuna dagoenean pixka bat. Bai, bai. Zaila izaten da, San Ferminetan isiltasuna aurkitzea. Oso isiltasun berezia da baita ere, Baina esan bezala, oso polikia dira San Ferminetako goizak. Nafarrako gobernuarentzat zeintzuk dira San Ferminetako lehentasunak? Ez, kasu honetan, ba, edozein beste, edozein jaietan bezala, ba, noski ospitalek eta gainontzeko zentruek martxan prest eta ongi egotean, nola ez? Ba, baita ere, segurtasun neurriak, garbiketak, naiz eta udalen kontua den hor baita ere bauka gobernuak berez erikusirik, eta zentzu horretan kolaboratzea, kasu honetan Iruñako udalarekin, gainontzeko jaietan gainontzeko udalekin, kolaborazioa, preste ukitea, behar dutena, ba, nola baita aurrera eramateko, bideratzeko. Oporrak, lasaitasun pixka bat hartzeko aukera izanen duzu? Abuztuan izanen dugu aukera hori, bai, seguro baietz. Eta disfrutatzeko gogoekin. Bai, benetan. Ba, mila esker, disfrutatu San Ferminetan, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Zer moduz bizitzen ari zara gaurko eguna? Bueno, oso unkigarria, ez da, gainera, bueno, pues, udaletxe barrutikan festa, ez, ikusteak horrek asko unkitzen du, benetan. Eta, bueno, nik espero dut, gainera, bueno, ba, udaletxe barruan bizi izan dugun, ba, normaltasuna eta giro esango nuke, pues, alaia, ba, bueno, urte osoan zehar, horako zertxo baite, izaten albalin badugu, eskertuko litzateke, eta seguraski hortan, iruindar guztiek, ba, asko daukate guri esateko, ez da, nola, ba, normalitatez, normaltasuna handiz, bizi, bos, jai hauek, eta bai, bos, egunerokoa, ez? Eta hurrengo egunak ze espero duzu, hurrengo egunetaz? Bueno, ba, pues, nik oso denok espero dugu menpizkat, ez? San Ferminetan bakizu badagola alako improvisazio puntu bat, orduan, ba, ikusiko guzti pasatzen den. Hala ere, ni bai espero dudana da, ba, aurten martxan jarri ditugun, udaletxetik martxan jarri ditugun, ba, nobedadeak, bueno, pues, emaitza onak eukitzia, bai, eremu berrietan, bakizue, ba, eremu berri batzuk zabaldu dira Iruñan zehar, baita ere zenbait iniziatiba eukit dira, ba, edalontzi jasangarrien inguruan, eta bar, eta ikusi, bueno, pues, abertzelako erantzuna dagoen alde hortatekan. Hoiek dira lehentasun, daukazuen lehentasunak udaletxetik? Bai, lehentasuna da, bueno, azteko, ba, izatea, ba, festa batzuk alaiak, seguruak eta jasangarriak, ez da? Eta hor, gainera, nik uste dut, igaz hasi genuen bezala, ba, adierazi genuen bezala, bai udalak, eta segur, eta batez ere, iruindar guztiek, ba, eraso sexisten aurkako borroka hontan berriz ere gogor eta esan irmoki eustea, ez? Eta nik uste dut mezu hori oso garrantzitsua dela, eta batez ere, eta permitetuko diazu erreflexio txiki bat sartzea, ez? Hemendikan urte batzuetara, ez? Bai, badakigulako nonbait San Ferminen transformakuntza bat egon behar duela, eta nik uste dut garaia dela ere bai munduari igortzeko mezu berri batzuk. Ez, nik uste dut igaz oso mezu irmoa eman genuela, eta urten ba, horrekin jarretuko dugu. Eta lanalde batera utzi, zer da gehien gustoko duzuna San Ferminetan? Bueno, niri gehien gustatzen zaidana, niri salseoa da, esan ez dut kalean ibiltzea, gauza asko dago gustatzen zaizkianak, egunaren arabera, bakizu.
ez, egun batzuetan izaten da gehiago ba, musika inguruan, eta beste batzuetan pues, jendarte gehiago. Ba, espero dugu oso Sanferminak osasuntsuak eta disfrutatzea. Bai, mil esker, baita zuei ere. Eskerrik asko. Agur, eskerrik asko. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gorritxon atxedenerako sistema oberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka oberenak bezeroren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltxoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. 1960-tik Estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita mar urte Iruñako alde zaharrean, Bodegon Sarria. Ardiarana gaztandekia, Bertizarana Baiarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen erraztasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz. Donezteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez, bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz, aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo-goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Donezteben. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane loitzuneko hondartzetatik hiru ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 parzel esiak eta itzalarekin argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako bi gerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel, pista, eskuaz, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.